Arringan egiten dugu, eh? Zeto bat entzako zurua ikia, etxeo. Eta hemen ere uste zan? Bai, bai, bai. Baina hemen, begira, ama eta zetoa. Izen zirenean bilak, eta zuten elkartuta. Zean daude hiru batera, hemen ebezela bitu. Ama, aita, eta txikilla izango zan, eh? Forma hau. Jo, hau izartuko dugu. Yine beza raza beza miyade Kedi kaba beza vani kak Luhi şure münze şure zavani vani Nemi kabine zemin da bine yemin da dirinyet Bine da dibine da di azalatı Yeren zani ladin rama bala vani kazara Sumba ronzo çoğdi zavu Bay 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 ondo soa Ay Es ¿Cuántos? ¿Cuántos? ¿Eh? Bai, zure tamainakoa da, justo. ¿Tamainakoa da? Bai, justo. Uy, uy, uy. Justo. Correcto, zer esan nahi da. Mira, gauzasko seguro. Bueno. ¡Ostras! Justo. Maialen. Aldixe, hau bat ere. Zartu, bitake. Ay, me da un poco de... Ay, no sé. A ver. ¿Cuántos, eh? Somorro. Nene. Uy, puro de hacer. ¡Oh! ¿Quieres hacer algo con el mundo? Ay. Ah, ba, bai. Claro, hau eki zango dira arrilla, beitu. Ero zua da. ¿Zerema nahi dezute? No, ni ez nahi. Ez, ni hotxazi nahi. Gizartea, horrekin batera, hori, ba, industrializatu da, ereiki da, bai, itxasua da, aldaketa batek, bai, aldaketa, nahezketa, hau, amiretzulatu da, hau, ez dakik nola da. Baina hemen, Kito para hondo, Kito olibo hondo horrek, zenbat urte zen? Poen da la 2 millón de tori? Como, da la antzekoa, eh? Tio, bat? Ba! Juanito, aporta du eta baxo retik. Bai, hau... Relativamente guain ez asko. Termino geologiko tan itzein da, itxasoa zen. Bai? Ez, bai, eh? Bai, itxas hartza hemen inguru, zode. Hau, itxas, urrazkian zeon? Hau ebai? Ara, begia, maskorra? Ah, bai, egia, begia! Bai, bai, bai.
oso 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 bitxia da, oso gozoa. Baina ode hauek kale handia dute, beste haien alden. Hango arteko bate desberdin da, zu? No se cuento zer esaten duzu, hau gizatera zan lurrazkitik, eh? Sentitzen de begitako plazerra dala, mastik ikustea, hemengo lurra badaue. Toloñoren nahi, zuzuan behar, teloñori buruz. Toloñore kurioso. Hori dena sentitzen dut, hostik aurrea. Baino honek edo eskioko pinudi batek Zipres hauek, oiek ematen jate oso puntu berezia. Eskio itxasoko pinudi baten hori nortasuna torena berdintzua sentitzen duzu. Zizak izertza jari zeran. Hemen adibidez, bizu, hemen eskuran hori zuen dute. Hemen bai, erakartzeko. Hemen, eta eskuran pilo bat, eskuran dago. Eta gero? Atxikoria, ezagutzen duzu maia lan, atxikoria lan dara. Hau da? Ez, ez dakizun da. Hau da. Hori alda. Bai. Hau da, atxikoria, atxikoria hartzen dana, kafearekin. Hau da, hori alora. Hau bai? Atxikoria lan dara, hau da. Atxikoria. Bueno, baina no, esto es lo que hay, se tendrán. Vale, vale, vale. Paraíso da, ¿eh? Pues te lo reserva el 2001, que es el que estamos comercializando ahora, ¿vale? Vale. Solamente vendemos este, solamente el producto de reserva. Cuando vendemos este, sacamos mañana siguiente y lo que no tenemos es añadas anteriores para poder comprar. Usendo. Usendo. Le tengo voltacha tu demanda. Marea tu, ardo marea tu ahí. Argi que ya vale o ve. Se cobre. Transparencia de teico usted lo. Oso kolore polita. Iluna, eh? Bai, iluna da, bai. Nik da nahi dut. Baina goitik ikusita argitxuago dirude. Hemen nola beirauta, ilunago tetxuan kontra, baina... Hemen di beirauta... Ez da guantatzen, eh? Kolore desberdin. Anito, ez marea. Zue marea, tu presaldetu, ba? Baina oso usai hona daka, eh? Jo usai. Ez que hau da, nola da, biritaren. Nola zara. Bai, biritaren ardua. Bai. Hau handik ez? Doi, norberak. Gura horrean. Honek zenbat urte ditu, iru gutxinez? Milata, milata batekoa. Bost. Bost urte. Iru urte... Azkarri biltzen bagea, ez da enteratuko eta beste pote bat arde zarkago, eh? Ordu nola oso guztoko zuen lehi... Baina Vicente berak egin zion trajea zaizuan. Trajea. Pues esto jarriko blogean, ¿está? Lo jarriko du blogean. Zer izan? Estás embelesado. Kakao eta bak ez dago. Baina, ardua egin hemen pixa. Joden. Eta begira, egiten du arkoak bezala. Fijatu zeate? Bai, eta bai... Arkitektura. Eta seinale ardona da. Bai, ez da kaiderik. Bai, nola usten duen marra hor...
pixka eta estintzen dut nahi nola esten du marra eta nola sortzen zaion tanta pixka dola. Zer bete dezute, eh? Oso oso ona da, eh? Bai, gerintzen. Bai. Eta ez ezan. Hemen uztartu dugu tximinoaren bizitza... bizitza, tximinoaren bizitza... Ezkutua. Ezkutua, eta gero ardoaren... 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 poesia, botere, eta guztia... Lillura. Lillura, adibidez. Eta, segi bezala, bizte norbait favorez. Berdintxu. Eta kakahueteak oso osoak daudela. Eta grabatzen ari zere bai? Grabatzen ditu mutaritzak? Bai. Baitaren? Teknologia. Baitaren teknologia aparte. Bide batzuk. Estimaten dut bertagoaren alegina guri dena erakusteko, baina uste ezetela ardo hau segulan erosiko. Zeba, presilioa edo kabitu. Ez da nire guztoko erabat, joe. Oso... Zer faltatzen? Ba, nire guztorekin egokitzea. Oso ardo nahi zango da, baino... Baina hori zure gustorako ze... Eta gian hori erreserba dela eta oso ardo egia da, niretzako. Zuntzerbe fresko gobe. Harinagoak, bai. Oitura falta gian, ez? Reserba eta gran reserba gateko aduaz. Oitura badet. Bai. Gustua, ez? Nik, Xabi baino gehiago eraten den ikalakoa. Adibidez, ez? Baino, jodez, kojones. Está duro. Duro de pelar. Ah, paradiso hace tan chimino. Es cierto que son dirigen cuadro re. Veste aquello beirate y tus santu en aqueta. Bien, ogeme. Y Kismi me la suda, francamente.